Bekaistialen bildu zaigu gaur. Egunon den hemen burdina taldea, horregaitikan egokia da, bertso batekin hastea. Eta hemen dauden guztieri, bihotz-bihotzez eskertzea. Prentsaurrekoa hasiko data, zuek denok entzutea. Prentsaurrekoa hasiko data, zuek denok entzutea. Egunon denei, etorri zeaten guztioi mila esker, Burdina taldeko kidei, Leizarango udalerriko zinegotzi eta alkate ezberdinei, danak etorri zaretenako, ematen diguzuen babesa eta laguntza gantik. Gaurko ekitaldia bi zatitan zatituko dugu. Lehendabiziko izango da prentsaurrekoa, non uste dugu badegula zerbait garrantzitsua eskaintzeko gizarteari. Eta bigarrengo zati izango da gure asamblea, eta gure asamblean joan den urteko lanak eskainiko ditugu, esango ditugu zeintzuk izan ziren, eta aurtengo lanak baita ere aurkeztuko ditugu. Onartuak dauzkagun lanak guk egiteko eta ze babesa izango dugun udaletxe bakoitzetik. Bai? Bueno, esan behar dugu Burdina taldea bolondez talde bat dala, jende ugari daukagula gure atzetik, lanean. Guretzako Leitzaran bailara kutsua da, maite dugun bailara da, eta ezagutu nahi dugun bailara da. Gu komentzituta gaude, bailara hortan, gure aurretik jende asko lanean aituzela, eta hortik da gure prentsaurreko hildoa. Garbi dugu, gure aurretik izan uziala, badakigu 19. gizaldian indar handia izan uzala, baina gure azan nun bilatu eta aztarna zaharrenetako bat. Gure lan hortan, aurten posible dugu ja esatea, aurkitu degula Gipuzkoako meak zaharrena, datatua dagoen zaharrena 17. gizaldikoa. Ez naizari, por supuesto, ez naizari erromatarrei buruzkoa, baizik eta Erdi Aroko, bai? Zaharrena. Daukagu datatua, gure kideak aurkitu zuten, gure kideak sartu ziren, baina, klaro, ezin genungu guztiz lan hori egin, talan serio bat izan, talan hori eskatu genion egitea fundazio bateri, Felix Ugarteko fundazioari, beraiek espeleologoak dira, oso adituak dira gai horietan, ardituriko lanetan beraiek aditu ziren, eta gero emango dietitza beraiei. 16. gizaldia, 17. hasiera, Gipuzkoarako izan duzan mehatze gizaldi bat. Kontutan hartu, garai hartan Gaztelako koroa imperio bat zela. Gaztelako koroa imperio bat zela, zaukalako Europako lurralde gehienak eta Amerika bere gain zegoen. Hemengo mea, hemengo Burnia, garai hartan ditzitzaion hierro dulce edo ferro dulce. Zesan nahi du ferro dulce? Oso erresa zan lantzea eta gero oso gogorra zan. Gehien bat erabiltzen zan armak egiteko. Bueno, hemen guk aurkitu dugun mea hau, mea honetatik, Burnia ateatzen zan, era industrial batetan, jende asko egiten zuen lana hortan, geo Felix Ugarteko kidea komentatu goizue hori, eta ateatzen zuten mea hori, gero lantzen zuten Berinezeko Burnio lan. Mea hau dago Berinezeko eremuan, ondoan. Eta han lantzen zuten, eta gero ateratzen zuten handik eta eramaten zuten Hernaniko lonjara, Portu auzoko lonjara. Hori badakigu, bai, Hernanikoa. Hori badakigu, dokumentu batzuk daudelako, non auzi bat izan duzan Berinezeko ferronak, auzi bat jarri zuelako,
Hernaniko lonjari, ez zuelako bere ustez behar adina kontuakin zaintzen hemendik eramaten zen materiala. Hemen dezute aurrean, Suediako unibertsitateko Uppsala unibertsitateik ekarritako ziurtagiriak, garai hartakoa dela han aurkitutako ikatza busketak. Ikatza esaten dugu lehen garai hartan, klaro, ez zegoen esplosiboak eta ez zituzten erabiltzen, eta erabiltzen zuten ikatza erretzeko, mehazuloa erresago geho zulatzeko. Bueno, aguardión, guztioi. Primero de todo agradeceros vuestra invitación a que estemos aquí. Excusar también la no presencia del alcalde porque tenía intención de venir, pero bueno, estoy yo. Agradecer por supuesto el trabajo de voluntariado que hace el grupo Burdiña Taldea, que cada vez, como se ha dicho antes, hay más gente. Y eso se agradece, porque desde luego el ayuntamiento, si no fuera por estos grupos, no podría hacer, o sea, sería casi imposible, por lo menos muy difícil, hacer todo el trabajo que se hace desde fuera. Por supuesto que el ayuntamiento lo agradece y tiene el mismo presupuesto que el año pasado. Valoramos muchísimo el que se recuperen los elementos patrimoniales históricos de Andoain y de la zona de Leizarán. Y pensamos, tenemos toda la intención de seguir colaborando mucho tiempo con este trabajo y que sea para bien para todos.